Kaixo, Talaia eskolan urteak daramagu irakurketa eguna ospatzen, liburu egunarekin batera. Aurten, udal liburuarekin batera, Roald Dahlen 100 urte muga izango zelakoan antolatu dugu saio berezi bat. Gure mediatekako arduraduna Carmenek parte handia hartu du, eta orain irakasle batzuk, errima batzuk irakurriko dizkizuet. Txanogorritxo eta otsoa. Baraurik zegoen behin otso gaiztoa, eta daskatu nahian gizakumia. Amonaren etea jo zuen gogotik, eta amonak begiratu zuen txirrikitotik. Hortz ikaragarriak, 4 hilara bete. Otsoak gizalegez. Kaixo, sar naiteke. Atxoak egin zuen barrutik alarau. Madarikatu honek irentsi gura nau. Bingo, asmatu zuen, asmatu beharrez. Jan baitzuen otsoak glauskada bakarrez. Baina amona zenez mami gutxikoa otsoak esatu zen. Hau ez da nahikoa. Gaurko amon hauek ez dira lehengoak. Behintzat ez nago asetu orain jandakoak. Orduan sukaldean hasi zen uluka. Urrena egon bedi, ondo gizenduta. Baina ez zenez beste amonarik egon pentsatu zuen. Hemen behar dut itxaron, paseotik etorri arte Txanogorri, letagina sartzeko neska xamur horri. Amonaz mozorrotu zen otso baldarra. Arropa zen irentsi ez zuen bakara. Soinean berokia, buruan kapela, apatxetan zapatak. Aze pasarela. Gero, hile guztia jarri apain-apain, eta han gelditu zen Txanogorritxuren zain. Txanogorri heldu zen posposik saltari eta begiratuta amona ordeari. Ze belarri handiak dituzun, amona. Perfektorik ez dago, otsoaren broma. Ze nolako begi handiak dituzun. Parrandaren ostea, otsoak erantzun. Neskari adi-adi zegoen otsoa. Azer masail gorriak, azetxan otsoa, eta pentsatu zuen, aldatu da dieta. Amona sandwicha zen, hau berriz txuleta. Orduan, Txanogorrik, amona kutxuna, bai beroki ederra soinean duzuna. Ez alduzu ikasi ipuinak aikua, orain egin behartzen aginen aipua. Dena dela, berdin dit edo zer esan da. Oraintxe jango zaitut, neska milu zanga. Baina gure neskatu ausartak, kolpetik pistola bat atera zuen gonapetik. Eta otxozita laparetik kentzeko, daunba tiro bakarrez utzi zuen seko. Handik astebetera nahi baduzu jakin, ni neu topatu nintzen Txanogorrirekin. Azeluk aldaketa begira jarririk, etzeraman ez Txano, ez kapagorririk. Orduan, esan zidan ahoan birria. Hau dut otxo larruzko beroki berria.